Euskara ofiziala ez den eremuak Nafarroa osoaren azaleraren erdia du, eta bertan bizi da Nafarroako biztanleriaren 134,4%. Ia 220.000 lagun. Euskal hiztunak ez dira 104 baino gehiago. Ia euskaldunak berriz 110. Euskara ikasteko zailtasunak nabarmenak dira. Alezbestik 26,5 kilometrora dago euskaltegi hurbilena. Kaparrosotik 28ra eta Zarrakastelutik 32ra. Euskara ofiziala ez den eremuko 6 ikastoletara joateko edo eremu mistoan euskarazko eskaintza duten eskoletara joateko, egunero 20 kilometro egin behar dute bataz beste 1.400 aur baino gehiago. Nekazaritzaren egoera ez da xamurragoa. Azken 15 urteetan, bertako ardo, zainzuri, zein lodosako pikilo piperren prezioak behera egin du Txina, Peru, Hegoafrika edo Argentinako importazioen prezioagatik. Errealitate honi erantzun praktiko bat ematera dator Errigora. Auzolanean Euskal Herritik Nafarroa hegoaldera eta Nafarroa hegoaldetik Euskal Herrira. Elikadura burujabetzaren bidean ale bat gehiago eskaini eta euskarari auspoa emateko. Para mí es un movimiento necesario, necesario, deseable y necesario. ¿Por qué? Porque, hombre, el otro día leo que en Navarra el 80% de la población hablaba euskera. Hace poco se murió una en Roncal que era la única que hablaba el roncalés. Y claro, hace falta eso, gente que con ganas, comprometida y que realmente es nuestra lengua, de nuestros padres, de los que eso. Y yo cuando vine aquí, que salí con 15 años y volví después de que hice pinitos por varios sitios, pues dije, lo primero que tengo que aprender es euskera. Eso lo tenía yo clarísimo. Udazkeneko haizearekin puska hasten da Errigora. 100 lagunen lanari esker, milaka saskitan Nafarroa hegoaldeko produktu sorta banatzen da Euskal Herriaren luze zabalean. Jasotzen den diruaren 125% bertako euskalgintzara bideratzen da. Nafar hegoaldeko usta euskarari puska. Guk etxean Errigora lehendabiziko urtean hartu genuen jakin genuelako kanpainaren ekarpenaren zati bat euskararen dako izan entzela, euskararen alde lanean ziarduen jendearen dako izan entzela. Torrekin ja, konbentzitu ginen nola baita errateko. Gerora jakin dugu, Errigoraren atzean zer dagoen, ez? Nik Errigora izan zuten dudanean, burura datozkit Nafarroa hegoaldeko nekazariak, hango lursailak, gero hori dena lantzen duten edo bildu eta ontziratzen dituzten ekoizleak, guk etxean gero jasotzen ditugunak, txukun-txukun ez, produktu goxo-goxoak denak, eta hori dena ikusten dut jende pile bat auzolanean ari dela hori egiten, ez? Horren horrek animatuta, aurten sartu naiz pixka bat, herrian hori dena mugitzen, elkartu ginen Errigorako Igorrekin, herriko hiru lagun elkartu ginen eta egin genuen bileratxo bat, pixka bat berak azaldu zigun Errigora zer izan den orain arte, nola hasi zen, orain zer den, ez, hori dena, nola hasi ziren bi ekoizlerekin dena egiten, baina eskaerak pilo bat egin duen gora, eta ordan ekoizle gehiagoren beharra dagoen, baina bertako ekoizleak ere animatzen diren Errigoran sartzen, beraien produktuek tokia izan dezaten gero Euskal Herriko edo Barainaingo bertako etxeetan. Hor pixka bat antolatu genuen, gero nola eginen genuen herrian horren zabalkundea. Eta pentsatu genuen non jarri, kartelak zirela, eskaera horriak eta horrelakoak, lan hori banatu genuen. Eta horrei ari gara pixka bat hori herritarren artean eta mugitzen eta informazio hori pasatzen, bai jendea animatu dadin, ez? Neri burura etortzen zaizkidan gauzoiek guztiak, gainera dira, euskara ikasten ari den jendearen dago eta euskaraz bizi nahi denaren dago, ez? Eta hori dena kontuan hartuta, animatuko nuke Barainaingo jendea eskaera egitera. Alde batetik, hegoaldeko produktorei presio normal edo izan beharko lukena normal batean erosten zailako, beste aldetik, diru zati bat euskarari doakiolako, ez? Bertako zenbait erakundeetara,
eta gero bestaldetik pues bueno, pues aprovechatu daitekelako etxean badie produktuak, pues normalean etxean jaten ditugunak. Ba, odana kontutan harturik, bakarri falta zait, pues hori, animatu jende guztia parte hartzera eta erostera. Guztiondako delako gauza ona. Nafar hegoaldeko uzta? Euskarari puska. Euskarari puska, dudari gabe. Eiora zuezker. Zuri esker. Zuri esker. Zuri esker.